Euskal Gaztainaren etxea Maulera leku aldatu da. Duela 7 urte sorturiko enpresa balioa ematen entxeatzen da Euskal Herrian garrantzi handia izan duen fruitu honi. Eta horretarako kalitatezko produktuak ekoizten dituzte. Arratsaldeon eta ongi etorri iparraldearen orenera. Mauletik beraz luze eta zabal mintzatuko zaigu Aitor Zabaleta Gaztainaz, baina aktualitateko beste gai batzuk ere baditugu. Nire gibelean ikusten duzuen Next Craft artista pasaiarra bere obra bukatzear da Point de Vue Street Art Festival astear den honetan. Az gaitezen! Gozamenik gabeko laborantza lur batzuen beste saltze baten aurka protesta egin dute Baionan eta Makean. Senperen pertsona batek etxe bat eta 4 hektarea lur, gozamenik gabe eta lurrak zatituta erosteko asmoa erakutsi eta gero. Safer egituraren interbentzio ahalmena saiesteko izan ere, saferaren lana da espekulazioa borrokatzea eta laborantza lurren alde ekitea erosketetan lehentasuna izateko. Horren aurrean, Elbe eta Lurtzaindia notarioaren gana sartu dira. Batetik eroslea ez da laboraria, eta beraz guretzat ez du legitimitateik edo lehentasunik ontasun horren erosteko, eta bertza arazoa da erosten duela jabetza gozamenik gabe, beraz zer nahi du jabetza hutsa. Eta kasu hortan, zaferrak ez du baliatzen al bere preamtatzeko eskubidea. Erosleak protestak eta presioak ikusita gibelerat egin du eta lurrak laborantzari uztea erabaki du. Saltzia hautsia dela, onartu den gauza da, elgarretaratuko girela ÖLB, Lurtzaindia, saltzalea eta erostuna eta notarioa, elgarrekin saltze hori berriz moldatzeko. Irabazte handi bat da hori, saltze hori haustea, baina gero ondotik hor dira beti lur horiek eta jabeak nahi baditu berriz saltzeko eman, gure helburua da saldezan alde batetik etxea eta bestaldetik lur eremu horiek atxikitzeko laborantzarako. Garaipen bat, Elbe eta Lurtzaindiaren hitzetan, baina egoera errepikatzen dela gogoratu dute eta beraz presioa egiten jarraituko dutela. Helburua lege aldaraztea da, baina egin artean borrokan jarraitzeko prest dira. Udazkeneko beste hainbat fruiturekin bezala, Gaztain sasoi bete-betean gaude. Jada aurtengoa gehienak bilduta sasoi ona izan da aurtengoa. Beti badu beldur bat hasten delaik sasoina, eganez gaztoin ondoak ematen dute arbotsak edo mardotsak edo nahi duzun bezala, eta fruituik ez da ikusten beraz isuri arte, beraz erori arte, ez duzu ikusten nola sasoina iraganen den. Aurten bada gazteina edera, fina, hainitz, eta azkenian behar dira orain bildu. Udazken koloretan. Euskal Gaztainetxeko kideek lana errazteko lurreko sareak erabiltzen dituzte, baina bereziki edo arrazoi nagusia. Atxikitzeute pixkat airean Gaztaina, ez dute belar eta umitasun hori unkitzen, beraz ez die bai mutzitzen, ez die bipiatzen. Azken mendean gure paisaiatik ia desagertu den zuhaitza bada ere, garai batean garrantzia handia izan zuen fruitua da, eta eraldaketa honen arrazoiak. Lehenago jendeak bizizien bere etxaldetik eta gainatekoa edo soberakina saltzen zuzten, Gaztainare ala zen. Gero sortu da gerla ondotik beste modelu bat, behartzien jendeak jatekoa eman, zabaldu eta biztan dena mekanizatu laborantzan sartu gira. Eta sartzen delaik masina eder bat etxe alde batean, ez gira bate joan gero eta gutiago Gaztain biltzeat eskuz eta oinez eta hori. Eta gero bada beste arrazoin bat sartua dena goguetan, Gaztaina da pobreziaren simboloa. Eta hori beti azkar da goguetan, eganez, Gaztainak salbatu ditu erriak gozeziltzia. Bai, baina jakinez baita ere, Gaztaina izan da abertzen jatekoa, eta beti da, eta hori bada hor sozialki gauza bat izigarri interesgarria. Honen aurrean duela 7 urte eta 8 sasoi Euskal Gaztainetxea sortu zuen. Bidarrai eta Makean ibili ostean, Zuberoako hiriburuan Maulen ezarri berri da. Euskal Herrian presentzia handia izan zuen fruitu honi balio ematen jarraitzeko. 1861 zure emaile eta fruitu emaile gure iparalden baizik, Lapurditik Siberuaino, bazien, 7.000 hektara
Gaztain ondo lujak, eta hori egan nahi du, irratiko iana arek baditu 7.000 hektara, Frantziako partian. Beraz, gure Gaztain ondoak zien demora hartan. Hala, irratiko iana, hori esplikatzeko ze erremoak zien zinez Gaztainez landatua. Azkenik desagertu dira frango, modelo berria sartu delakotz, eta baita ere tintaren editasuna sartu delakotz, eta oino dira, iparalden 300 hektara oino xutik, fruitu emaileko erremoak, eta urteroz tonaka usteltzen dira gure lurretan. Astapenetik asmoa zen, ber saharaztia Gaztainak gure dietan edo gure jateko moduan. Ez baizik azaroan eta bendoan usaien bezala, paderan edo zartainian edo hola eginez. Hori ikusi zeganez, frango gauzak dira biltzen udazkenian, eta gero, biztan dena, ekoizten, eta urte guzia jaten. Artoa, mahatxar noaikin, eta badie gauz frango olako. Bez, hortik hasiniz, eganez zeiten altzen edo zeiten alko den Gaztainaekin. Gaztaina ez da atxikitzen, eganez bildu orduko berdea landu. Tipiak idorazten du eta bestiak atxikitzen du kanbara hotza batean. Eta eiek egin adia suitzeko gordinik eta tipiak idorazteko. Abenduaren azken egunetako berdira Gaztain guziak idorak izan. Eta freskoak eiek azaruaren amostan edo berdira suitu izanik. Bestenaz, galtzen dira, Gaztain guzieken egibilian dira bere lemizeko ura edo hori galtzen, eta gero idorazteko tresna badu muntatuak. Gaztena bere bi asaleikin idorazten du, eta hori zaila da eta luze behar dira, biztana, argiak bezala idorazi. Ura bertzaiote ateatu barnetik, bihotzetik. Luzaz, 3 aste beden eoiten dira hemen, eta gero eoiten aldira 3-4 urte. Era berean fruituari berari ere balio erantsia emateko xedea dute bertan, kalitatezko produktuak landu eta sortzen dituzte horretarako. Proiektuan sartu giela nahi ginuen goi mailako gauz batzu egitea. Eta beraz, ze behar dira egin, idorazita behar dira karrakatu eganez, bigarren asala hori kendu. Eta hortan, garbiak Gaztainak plantatzen dira, eta asalik gabeko fruituak baditugu, eta hortan guetzat dira prest, eieran pasteko. Ale handien kasuan osoan eta gordinik saltzen dituzte, eta txikiekin orotariko eskaintza osatu dute, irinak, humusa, gazpatxoa, risotoa, ezoikoak diren produktuak eta guztiak webgunean eskuragarri dituztenak. Mezu bat pasa ziko dute janez, egun batez behar bat Donostina Culinary Food Center hortan zerbait egitea, zertako ez, Gaztainen Gipuzkoer erakusteko eta eiekin partikatzeko beren jakintasuna sukalkatzean bai. Berriz ere Gaztaina jaten etxean bildu gaitezen, Gabonetan eta urte guztian zehar. Baionan Point de Vue karrika artean festivalaren 7. edizioa. Aurten 10 bat margo berri, eta aldiuntan ere, kolore gehiago barnekaldian ere, hemen bezala Hamburger reitin Sarnego aldean, Joan Carles Kuderken eskutik. Galderak egin eta jendeen artean loturak sortzea una hemen margolari honen sede nagusiak. Duain haundeko nazioarteko artistak nun nahi, hemen bezala Lapurdiko hiri nagusian. Ari naiz egiten nola gaztetxean margotu bardeten, saiatu naiz pixka gaztetasuna margotzen o gazte bat margotzen. Eta azkenean da gazte arrunt baten kontrako ideiak, ez? Kontrako ideiak fusionatzea eta horrela eragin bat sortzea ikusleengan. Azkenean interpretazioa irekia da, bakoitzak ikusi ezala nahi duena, baina gutxi gora bera da, baina agertzen da gaztearen alde bat eta gero beste kontrako alde bat, ez? Alde ona eta alde txarra. Pasaiako artista honeko goi urte ditu, margozaletasuna familiatik datorkio, orain arte ederrak ikasten ditu Bizkaian, Leioan.
Bueno, azkenean beti saiatzen naiz nahiko realista egiten, eta azkenean tamaina handi honekin uzten dizu retratoak dena delakoa hobeto lantzen. Bueno, leheno margotzen nuen sprayakin, baina oraintxe bertan ari naiz pintura plastikoakin margotzen, pintura akrilikoakin, beste motivazio desberdinak ditutelako. Eta, orain saiatzen naiz textura eta kolore eta mantxa desberdinak sortzen. Azkenean sprayakin beti saiatzen nintzen detailetsuago eta dena garbiago egiten, eta orain pixka impresionista o piktorikoago egiten. Mutiko hau Eneko da, artistaren lagun bat, eta argiak Julieta izena du. Baionan olako 100 margo ditugu orain. 2000 urteko hiria karrika artean erakustokia bilakatu da. Obra hauekin gura bihar arte. You go about your day, baby, while I hide from the sun.